Bueno, atxaldeon, gu Euskal Herritik Palestina herrialdea elkartasuna adierazlea etorrean Euskal Brigadak idogea. Eta jakin dugu, adierazi Euskal Herria mobilizazioa nola jatzea botatzeko entzaiatzen nahi dira da. Eta gure elkartasun mezua adierazi nahi dira Euskal Jendarte osua, hemen di, Jerusalem di. Adierazi Euskal Herria! Harri ele Palestino, harri ele Bax. Adierazi Euskal Herria! Abai, hemen botoia.